Fais gaffe. Egunon, sailburuak, legebiltzarkide guztiak, parlamentu honetan gaur-gaurkoz denok onartzen dugu etxebizitzarekin izugarrizko arazoa daukagula. Eta uste dugu, gainera, gai honetan, diagnostikoaren parte batean behintzat askok bat egiten dugula. Horregatik, ez naiz luzatuko gehiegi esanez egoera zein larria den, eta etorkizuneko perspektiba herritar askorentzat zein makurra den. Ulertu behar dugu, alokairuaren merkatua bizitzen ari den askunde izugarri eta desregulatuak klase arteko arrakala areagotzen duela. Ikuspuntu sozial zein ekonomiko batetik erabat injustua eta sostengaitza den egoera bat sortzen duela eta prozesu bat ari dela garatzen. Errenta baxuenetatik, errenta erdi eta altuenetarako transferentzia ekonomiko handia ematen ari delako, gutxien duten horien bizi proiektuak erabat baldintzatuz. Gaur, fokoa jarri nahi dugu prozesu injustu eta sostengaezin honetan, eta alokairuaren merkatuak bizi duen tentsionamenduari, parte batean behintzat, irtenbidea ematen lagundu diezaioken lege bati, estatuko legeari, Jaurlaritzak egiten dion blokeoan. Jaurlaritzaren jokabideak eramaten gaitu ondorioztatzera, estatuko etxebizitza legea ez aplikatzeko edo bere aplikazioa oztopatu eta denboran asko luzatzeko estrategia bat martxan dagoela. Eta baieztapen hori frogatzeko, lau aurrekari ekarri nahiko nituzke gaur hemen gogora. Lehenengoa da, Jaurlaritzak eremu tentsionatuak izendatzeko balio duen lege honi errekurtso bat ezarri ziola. Gure ustez, errekurtso horren helburua lege honen aplikazioa oztopatzea izan da. Bigarren aurrekaria da, eremu tentsionatuen izendapena burutzeko lankarga izugarria jarri dela udalen gain. Udalek egin behar dutelako aurrelanketa guztia, Jaurlaritzak berak lidergoa hartu beharrean. Eta diseinatutako protokoloak eragin duela prozesuak denboran gehiegi luzatzea. Hori horrela, ikus dezakegu, diseinatu den protokolo honen emaitza zein izan den, urtebete baino gehiago pasata, erkidegoan, zero dira izendatu diren eremu tentsionatuak, bien bitartean, denbora epe berdinean, Katalunian, 271 eremu tentsionatu izendatu dira. Beraz, legezbesteko honekin, hain zuzen ere eskatzen duguna izan da, protokolo hori aldatzea, prozedurak arintzea, Jaurlaritzak lidergoa hartzea prozesu honetan, iruditzen zaigulako horretarako aukera eta margina desente dagoela. Hirugarren aurrekaria da, erakusten duena hemen behar besteko alegina egiten ari ez dela, etxebizitzaren behatokiak egindako azterketetan hainbat daturen analisiak falta direla. Alde batetik, etxebizitza legeak dio alokairuen merkatuak aztertu behar direla, baina baita ere hipoteken merkatuak aztertu behar direla. Eta horien arabera, irizpide batzuk betetzen dituzten udalerriak tentsio eremu izendatu daitezkeela. Behatokiak, etxebizitzaren behatokiak, soilik alokairuaren merkatua aztertu du, eta beraz, bigarren irizpidea, hau da, salerosketarena eta hipoteken pisuena alde batera utzi du. Deno dakigun bezala, hipotekek sekulako gorakada jasan izan dute azkenen urteetan, beraz, pentsatzekoa da, aipatzen diren 42 edo 43 eremu tentsionatu horietaz gain, beste batzuk ere egon daitezkeela izendatzeko bide horretan. Iruditzen zaigu gutxienez aztertu beharko litzatekeela eta etxebizitzaren behatokiaren egitekoa izan beharko zela. Beste alde batetik, egindako azterketa horiek, ez dituzte aintzat hartu erkidegoko udalerrien erdiak, 143 zehazki. Hau da, udalerrien erdien tentsio egoera soilik aztertu da. Egia da, herri hauek txikienak direla, baina hori horrela izan daitezke tentsio eremu berdin-berdin. Beraz, uste dugu hemen ere egon daitezkela herri gehiago tentsio eremu gisa izendatzeko bide horretan. Beraz, azterketak egin dira, baina iruditzen zaigu azterketa horiek partzialak.
izan direla, eta legezbesteko proposamen honekin eskatzen duguna da azterketa horiek osatzeko. Irizpide guztiak kontuan har daitezen. Eta laugarren aurrekaria da, erreferentziazko prezioen indizea oraindik ez dela sortu hemen. Jaurlaritzak bost urte izan ditu, 2019-tik, errege dekretua aprobatu zenetik, erreferentziazko prezioen indizea hau sortzeko. Eta gainera, 2022-an, EH Bildurekin aurrekontuetarako lortutako akordioan, erreferentziazko prezioen indize hori sortzeko konpromisua hartu zen. Baina konpromisu hori ez da bete, eta gaur-gaurkoz ez daukagu erreferentziazko prezioen indizerik. Beraz, iruditzen zaigu honek ondorio kaltegarriak dituela. Dakigun bezala, Errenteria izango da, eremu tentsionatu izendatzen duten lehenengo udalerria. Urte bete baino gehiago darama prozesu honetan, urte bete baino gehiago, eta oraindik ez da izendatua izan, eta orain badirudienean lortuko duela, laster, balegea jasotzen dituen neurri guztiak ezingo dituela aplikatu pentsatzen dugu. Zergatik, horretarako erreferentziazko prezioen indize hau beharrezkoa delako. Beraz, beste ondorio batzuen artean honek esan nahi du, Errenterian etxe bizitza asko dituzten jabego handi horiei ez aizkiela alokairuaren prezioak jaitsiko, legeak esaten duen bezala. Sailburuak egoera hau paradigmatikotzat jo zuen, bada guretzako hau ez da paradigmatikoa. Bizi dugun larrialdi egoeran, hau desproposito hutsa da. Eta erakusten du gainera Jaurlaritzak duen ambizio falta etxe bizitza politika batzuk burutzerako garaia. Lau aurrekari aipatu ditut, legeari jarritako errekurtsoa, pentsioeremuen izendapenetan ematen ari den atzerapena, behatokiak egindako azterketetan analisi falta, eta referentziazko prezioen indizeak oraindik sortu ez izana. Gure ustez, aipatutakoa ez da larrialdi egoera honek eskatzen duen politika proaktiboaren erakusle. Gure ustez, hau inmobilismo hutsa da. Are gehiago, ikuspegi bateratu bat ez duten bi alderdiren arteko konbenientziazko gobernu baten erakuslea da, eta inora ez garamatzan politika baten erakusle. Aurrekari horiek erakusten dute hemen alokairuaren prezioak erregulatzeko edo erregulatzera bideratutako politikak ez direla egin nahi izan. Autu kontziente bat egon dela horiek ez aplikatzeko, eta badirudi zoritxarrez horretan jarraitzen duela Jaurlaritzak. Legezbesteko proposamen honekin gaur blokeo hori gainditzea eskatzen dugu. Jaurlaritza ezin da konformatu urtez urteko inertziak kudeatzen. Egungo larrialdi egoerak blokeo hori gainditzea eta batez ere ambizioa eskatzen du etxe bizitza politiketan. Agerraldian esan genuen bezala, egoera gero eta okerragoa da, eta beraz, orain arte egindakoa jarraitzen baldin badugu, ez da arazoa konponduko. Larrialdi honek eskatzen du beste soluzio bat emateko, beste politika batzuk martxan jartzea. Eta beraz, emaitza desberdinak lortu nahi badira, gauzak beste erabatera egitea beharrezkoa izango da. Estáis demostrando desde el minuto uno lo que veníamos advirtiendo. El gobierno de conveniencia que se ha creado es un gobierno inmóvil en lo que se refiere a políticas de vivienda. Primero se dice que se quiere garantizar el derecho a la vivienda, pero después se bloquea y, sobre todo, se retrasa la aplicación de una ley por diferentes vías, como acabamos de explicar. No se puede garantizar un derecho tan básico como la vivienda poniendo la alfombra roja a aquellos que solo tienen intereses especulativos. No se puede estar con aquellos colectivos que más están sufriendo, como son los jóvenes, las mujeres, las personas migrantes, que destinan más de la mitad de sus precarios sueldos al pago del alquiler y, a su vez, favorecer los intereses de los grandes rentistas que solo miran por su propio negocio. Y está claro que si no se está con los más vulnerables, se está con los más privilegiados. Porque, resumo, no se puede garantizar el derecho a la vivienda mientras esta dependa de un mercado que cada vez discrimina a más gente. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Astigarraga jauna. Mistoa Sumar, taldearen ordezkaria, Hernández.